nuke inor markatu nahi, baina egia da orokorrean bai sinesgarritasuna galdu da batetik, menpekotasunetik idealako batzu, eta hor azkenien menpekotasun batetik bideratzen bat zaituzte, esan behar duzu, menperatzaile horrek esan nahi duna, eta bai alde hortatik sinesgarritasuna asko galtzen da, bestetik sare sozialen bidez eta nasmaz izugarria dago, eta etortzen dira egia ez dian albiste asko, edo pentsatzen dugu sare sozialak erabiltzen dakigulako denok gehala kazetari, denok izan gaitezkela kazetariak, eta hor ere, oso sinesgarritasuna galtzen da bat. Nik uste horregatik da guretzat orain momentu importantea, sinesgarritasun ezaren aurrean, nahiko nuke konfiantzazko albisteak eman, eta gu izatea nolabait jende batentzat eredugarria, hemen aurkituko dut benetan gertatzen dena, gu bintzat hortan saiatu nahi dugu, eta horregatik lehen aipatu dut, horregatik da guretzat oso importantea komunitatea handi bat eukitzea atzean, horrek ahalbidetzen digulako, azkenean sinesgarritasun hori eukitzeko guk nahi duguna kontatzea ez, eta guk ikusten duguna kontatzea inongo menpekotasunik izan gabe.